Gurekin Joseba Asiron, Iruñako udaleko Euskal Herria Bilduko bozeramalea daukagu. Asiron jauna, Gabon. Gabon, zer moduz, Claudio. Zein da Joseba Asironek egiten duen balorazioa, gaur jakin dugu, Maria Txibitekala iragarri duelako, nolabait esateko, Nafarroa itxi egin behar dela. Neurri egokia alda, Asiron jauna? Bueno, pues denborarekin ikusiko dugu, ez? Dudari gabe emaitzak kezkagarriak dira eta neurriak hartu behar direla, hortaz mentalizatu behar dugu. Hori bai, nik pensatzen duena, guk pensatzen duguna da, bakarrik isunekin eta restrikzioekin, mugaketa itxialdi eta barrekin ez dela afera bideratuko. Horrek, horiek dira epe motzeko irtenbideak, Nafarroko lehendakariak esan du 15 egunerako kontua dela. Nik uste dut benetan epe ertainean eta epe luzean importanteagoak izango dira beste gauza batzu, ala nola mentalizazioa, heziketa, noski baietz. Pentsatzen dut baita ere gazteei, ez dakit, aisialdi aukerak eskaini behar zaizkiela bakarrik debekuekin ez dugula soluzionatuko, hirugarren adineko entzat baita ere, eta noski oso importantea ere baliabideak. Osasun baliabideak ezarri behar dira, eta baliabide ekonomikoak oroar. Bestela, hori, ez, epe motzeko neurriak besterik ez dira izango. Baten batek esaten zuen, hau berandu dator, Joseba Asiron, hau da, lehenago hartu behar ziren neurriak omen direla. Bueno, ez dakit egunak daramatzagu pentsatuz neurriak ezarriko zirela eta zain geunden, ez? Eta gaur ere, zurumurruak ziren, baina asteburuan ere egon izan dira. Nik pentsatu nahi dut, gehienek bezala, neurriak hartzen direla, erizpide guztiz teknikoak jarraituz, osasun erizpideak direla. Baina kezka sortarazten digu pentsatzeak batzutan ere erizpide politikoek kutsatzen dutela hori eta adibideak guztiok ditugu buruan, ez, Madriden gertatutakoa. Baina hemen ere, gaur sare sozialetan eta komentatu da behin baino gehiagotan gainera, itxoiten ari zirela neurriak ezarri arte, lehenago Espainiako itzulia pasa behartzuelako. Ostegunean ja kanpoan dago, eta justu ostegunean neurriak ezarriko direla esan dute. Eta nik uste dut, halako gauzak, halako kutsadura politikoa da jendearen mesfidantza pizten duen halako gauzatan. Joseba Asironentzat zein da giroa momentu honetan Nafarroan, hau da, naparrak nola daude? Bueno, nik uste nahiko mentalizatuta daudela, nik nire inguruan ikusten dudana da erantzukizuna, dudari gabe. Eta gainera, begira, gauza bat esango zure baimenarekin, Claudio, badakizu egun hauetan asko eta aste hauetan nahiko, ez dakit, gazteak jarri dira kolokan eta gazteen jokabidea eta beste kriminalizatu dira batzutan ere. Badakizu ni gazteekin lan egiten dudala, heziketa zentro batetan lan egiten dut, ikastola batetan, eta egun hauetan ikusten ari dela da sekulako erantzukizuna. Momentuz, pentsa, gela batetan 30 bat gazte eta irakaslea metatuta daudela, hori da edozein jaunartze, edozein eskontza, edozein botellon batetan baino jende gehiago, trinkoago, metatuta, eta momentuz heziketa zentroak ez dira izaten ari infekzio guneak. Eta hori da sekulako erantzukizunarekin jokatzen ari dela, bai langile eta irakasleen aldetik, baina baita ere ikasle gazteen aldetik ere. Joseba Asiron zuzenean gure programan eskerrik asko, Asiron jauna, utzi goiari alden moduan. Eskerrik asko zuei.